Aurreko bideoan ikusi ditugu markadoreak eta ikusi dugu nola sinkronizazioa egiten mantendu ahal ditugu markadore guztiak berdinak bi ordenagailu desberdinetan edo ordenagailu gehiagotan. Beti kontu berean baldin bagaude. Ikusiko dugu orain zer diren markadoreak eta nola kudeatzen diren markadoreak. Markadoreak, favoritoen antzekoa, behar bada erabili baduzue Internet Explorer aurretik, bazeuden favoritoak, eta hor gordetzen dira gehien erabiltzen ditugun web orriak. Gero arin joateko web orri horietara. Hau da markadore barra, eta ikusteko ala ez ikusteko markadore barra, batzuetan be bai ez duzue ikusiko, egin behar duguna izango da sakatu hiru puntuetan, eta hemen markadores aukeran badaukagu mostrar barra de marcadores. Nik orain gaituta daukat, ikusten ari naiz. Desgaitzen badut, ez dut ikusiko. Berriro ikusteko, berriro hiru puntuak marcadores, mostrar barra de marcadores. Nik hemen bakarrik daukat orain karpeta bat eginda. Markadore barran egin ahal dira karpetak ondo antolatzeko ditugu markadore guztiak edo markadoreak banan-banan jarri. Nik gomendatzen dut beti karpetak egitea, hortik kudeatzeko egite ditugu markadore guztiak. Nik hemen adibidez badaukat lana karpeta barruan bakarrik daukat markadore bat. Nire korreoarena, Gmailarena. Sakatzen badut gainean, Gmail zabalduko da. Orduan, hori izango da biderik laburrena beti orri batzuetara ailegatzeko. Ikusiko dugu nola gehitu markadoreak edo nola gehitu karpetak baita ere. Markadore barra gainean jartzen bagara eta eskuineko botoiaz klik egiten badugu, agertzen zaigu añadir carpeta edo añadir página. Kasu honetan, karpeta berri bat egingo dugu. Eta karpeta horretan jarriko dugu izen bat. Adibidez, delegaritza. Edo zuen izena jarri ahal duzue, edo noski izena jarriko dituzue, gordetzen dituzuen gauzen arabera. Guardar esango diogu, eta hemen badaukagu ja delegaritza karpeta eginda. Hasiko gara gehitzen web orriak karpeta horretan. Nik hemen daukat bi zabalik, berritzeguneak karpeta eta Eusko Jaurlaritzaren karpeta, hezkuntzarena, eta orduan egin behar duguna da, gaudenean edo orri batean, hemen dagoen ikonoan, i bat agertzen da, beste batzuetan agertu ahal da beste ikono bat, arrastratuko dugu, sakatu eta arrastratu delegaritzara karpetara. Eta ikusten dugunez, hor daukagu ja berritzeguneak lotura eginda. Berdin egingo dugu hezkuntza sailaren orriarekin, i ikonoan sakatu, mantendu eta arrastratu delegaritzara karpeta barrura. Ixten baditugu bi karpeta hauek, eta pestaña berri bat zabaltzen badugu, joan ahal gara zuzen-zuzen orri horietara. Orduan hemen oso aproposa beti izateko antolaturik erabiltzen ditugun orri importanteenak. Karpeta hauek kudeatu ditugu baita ere. Itxiko ditugu bi hauek eta hemen agertzen diren karpetak kudeatu ditugu. Horretarako berriro joango gara hiru puntuetara, berriro marcadores eta administrador de marcadores. Hemen barrua zer egin ahal dugu beitu. Bada esploradore bat bezala, Windows esploradorea antzekoa, baditugu barra de marcadores, guk egindako bi karpetak, barruan dauden web orriak, eta hemen agertzen da beste bat otros marcadores, ez da agertzen barran, baina hor bai agertzen da. Hemendik kudeatu ditugu, bai, ezabatzen, cortar, copiar, pegar, edición, aldatzeko izena eta bar, edo helbidea, edo baita ere, leku batetik bestera eramaten esploradorean bezala. Hemendik ere, importantea eta batzuetan erabili ahal duzuena, sakatzen badugu hiru puntuetan organizar marcadores, badaukagu bi aukera. Exportar marcadores eta importar marcadores. Hori da nik ordenagailu honetan ditudan. edo kontu honetan ditudan markadoreak esportatu ahal ditut, sakatuko dut, esportatuko du HTML orri batean edo artxibo batean, emango diogu izena, adibidez nire markadoreak, eta gordeko dugu. Gordeta dago, eta orain beste ordenagailua batean baldin bagaude, egin ahal duguna da, kontrako aukera, importar markadore horiek. Sakatuko dugu importar marcadores. Bilatuko dugu pendrive batean eraman badugu edo driveen baldin badaukagu, bilatuko dugu artxibo hori, nire markadoreak, sakatuko dugu, abrir, eta zuzen-zuzen, orain ez dut egingo, berdinak direlako, eta zuzen-zuzen markadore guzti horiek agertuko zaizkigu gure barran. Inportatuko ditugu beste kontu batetik edo beste leku batetik, interesgarria diren markadoreak. Eta hemen, markadore barran agertzen da beste gauza bat, aplicaciones. Hor sakatzen badugu, agertuko dira Chromen erabili ditugun beste aplikazio batzuk. Batzuk ezagunak dira, presentaciones, documentos, Google Drive, Gmail eta bar. Escritorio remoto de Chrome adibidez da kontrolatzeko, beste ordenagailu bat kontrolatzeko zure ordenagailutik, lagun bati lagundu behar baldin badiozu, edo momentu batean zuri lagundu behar baldin badizute, beste ordenagailu batetik hartu ahal dute zure ordenagailuaren kontrola eta lan egin zure ordenagailuan. Eta hemen dago Chrome Web Store, sakatzen badugu, joango gara estentsioak instalatzera. Gero baita ere ikusiko dugu zer diren estentsioak eta zertarako erabiltzen diren estentsioak. Beraz, kontutan hartu, markadoreak erabiltzen badituzu, oso lagungarria izango da, gehien erabiltzen dituzun orriak beti eskura izateko eta antolaturik izateko.